etortzeagatik. Gaur ez gaude zinegotzi guztiok, eta nire lehenengo hitza eta pentsatzen dut denena eta gogoan, noski gure udalkide den Josu Alvarez Jeregiren rekin eta berarentzat. Orain bertan osasun aldetiko gauza serio batekin ari da borrokan, badakigu aurrera egingo duela eta alde horretatik lehenengo hitzak berari animo emateko eta gure bihotza berekin dagola, ia denen arteko bihotzak lagundu egiten dion. Gaurkoan ezoiko udalbatza dugu eta azkenekoa dugu agintaldi honetan, eta naiz eta zerrenda puntu bakarreko izan, eta zerrenda eraberian puntu bakarreko izanagatik ere, luze xamarra izan, pentsatzen dut azkarra egingo dugula, ondo egingo dugula, eta horrela agintaldia bukatutzat emango dugula. Beraz, puntu bakarra da, eta puntu bakarra da, honako bilkuretako akten irakurketa eta onarpena bidezkoa bada. Eta 2, 4, 6, 8 akta ditugu. Ez ditut banan esango. Orduan, onartzeko proposamena egiten dugu, aldez aurretik maiatzean zehar eta gero ekainean ere bidali zen azkenekoa, eta ez dakit norbaitek akta hauei buruz zerbait esan nahi duen, onartu aurretik, ez? Beraz, aktak onartzearen alde, hau batez, onartuak, eta honekin bukatuko dugu agintaldia. Ez naiz hitz luzetan hasiko, baina bai adierazi nahi nuken ere eskerrona hemen parte hartu zuen guztiei. Nire eskerrona bai, bale, ordu. Bueno, orduan nahi baldin bada, batek hitzartu behar baldin badu, bestek ere hitzartzeko, noski txanda zabalduko dugu, gaizki iruditzen ez baldin bazaizue, ez dakit, hitzartu nahi baldin bada, bai, Azken osoko bilkura, joan da lege aldia, 4 urte elkarren ondoan, zigorra edo saria, orpoz orpo borrokatu, 2 urteko pandemia, elefante bila hasi, eta aurkitu idia, elkarri mokoka jardun, elkarri sartu ziria, leia amaitu da eta orain osatu zauria, izan dadila benetan, ahotsan itzen iria, zuen eskuetan dago, guztion ondarribia. Eskerrik asko, Xabier. Hitza hartu nahi du beste norbaitek, arginkire ipar. Bueno, nik eskerrik asko, Xabier, nik etorkizunari minon iraganari begiratu nahi nion, eta iraganari begiratuta ez iragan luze eta atzerako begirada ez nuen egin nahi, baizik eta, azkeneko 4 urteetan, eta ondo jaso den bizala, erresak izan ez direlako oro har herritarrentzat eta udalanentzat ere ez. Eta nire aldetik eskerrona azaldu nahi dut, hainbat ondorio nagusi daudelako, eta esan dut 2 hitz egingo ditu dela. Lehenengoa da, demokraziaren bidez agertzen dugula hemen gure elkarlan honekin Hondarribiaren askotarikotasuna. Askotarikotasuna alde batetik eta bestetik batasuna.
komunitate bat osatzen dugu eta komunitateu plurala da. Eta horri erantzun diogu. Eta erantzun diogu demokraziaren bidez. Eta demokrazia, askotan eta hitzak debaluatuta daude, eta terminoak ere bai, uste dut denok egunero landu beharreko altxorra dugula. Eta bigarren errespetua, elkarren errespetua. Ez da erresa. Ez da erresa. Bien, uste dut, hortik bakarrik etor daitekela gure ekarpena bizikidetzarako. Alegin handiak egin ditugu, utsuneak ere bai. Eta nik uste dut hori ere aitortu beharra dagola. Baina azken finean, gure aurretik aritu diren hondarbitarrak demokrazian bereziki, eta batez ere, demokrazian, hoiek ere omentzeko modurik onena da, guk gure ekarpena egin izana. Eta zalantzari gabe, orain aurkeztu eta atera zareten guztien egitekoa izango da, etzitik aurrera, etzi damu, larun batetik aurrera, horretan sakontzea. Eta aipatu dugun bezala, demokrazia erabiliz, errespetu erabiliz, eta hondarbitar guztien bizikidetza eta ongizatea bilatuz. Nola badakidan denon alegina hori izango dela, aldez aurretik eskerrik asko, eta honekin ondo irutzen balima zaizue, bukatu dugu 2019-2023 garren agintaldia. Eskerrik asko. Zaizue, eta azkarra egiteko, berez asmo bat genuen, gero beste modu batean jarri dugu, orain dugu Hondarribia Lantzenen Administrazio Kontseilua, eta gero batzarra. Nahi duzuena, gelditu nahi balin baduzue horrela azkarrago egiteko, eta ondo iduritzen balin bazaizue, horrela ingo dugu, baldin eta... Bai. Udalbatza bukatu dugu, noski. Eta orain Hondarribia Lantzenen Administrazio Kontseilua dugu.